Gaur, Arabako batzarrean lurraldearen une soziopolitikoa aztertu dugu. Egiaztatu dugu, gizartearen pertzepzio orokorra dela Araba nahiko ondo bizi garela, baina ahultasun, akidura sintoma eta erronka askoren aurrean azkar jardun behar dugula. Nazioarteko testuinguruaren ziurgabetasuna eta aldakortasuna, etxebizitzaren krisia, gure osasun eta zaintza sistemaren eraldaketa, industria birmoldaketa, edo gure lehen sektorea berrasmatzeko beharra edo trantsizioko soziala dira une honetako erronka nagusietako batzuk. Arreta bereziz aztertu dugu Aiaraldeko egoera sozioekonomikoa, enpresen itxierak eta lanpostuen galerak izan baitira. Baita Arabako Errioxaren egoera zaila ere. Doc Riojak alde batera utzita estrategia propio bat egiteko ezintasuna du. Eta era berean, ardoaren kontsumoaren joera globalei eta mahats ekoizpenari eragiten dion klima aldaketaren ondorioei aurre egin behar die. Une erabakigarri honetan, gaur hartuko ditugun erabaki politikoek hurrengo belaunaldien ongizatea eta bizikalitatea baldintzatuko dute. EH Bildun argi daukagu azken hamarkadetan aplikatutako politika neoliberalek egungo egoerara ekarri gaituztela, eta horregatik defendatzen dugu beharrezkoa dela politika publikoak berbideratzea, baita Araban ere. Gaur egungo testuinguruan ez da onargarria betikoa egiten jarraitzea. Norabide bat aukeratu behar dugu eta lemari tinko eutsi. Datozen hilabeteetan funtsezko eztabaidak izango ditugu Araban, bereziki aurrekontu eta zerga arloan. EH Bilduk seriotasunez, erantzukizunez eta akordiorako prestutasunez egingo die aurre eztabaida horiei. Baina era berean gobernuari ohartarazten diogu argitu egin behar duela lurraldearen zerumuga zein den. Ezin da aurrera egin zenbait gaitan termino aurrerakoietan eta beste batzuetan atzera egin PPren eskutik. Ez da ulergarria lehendakariak garai ilun berri bat irekitzeko arriskua ohartarazten duen bitartean, EAJaren eta PSren koalizio gobernuek politika publikoak adostu nahi izatea garai ilun horien buru izango denarekin.